Mesa, Arratsalde León. Buenas, Paco. Saludos. Muy bien. Sarri de su. Ponme una barra de pan y un par de croissants. Parcarlo. Euskera y lo archen yo. Tori, chapa. Aobi, sí. Pues hombre. Konpromisotik gaitzea. Oihartzunen euskaraz bizitzeko beste urrats bat aurrea emango dugu. Erronka, abenduan bitik amabostea, ahobizi eta belarri prest izango ga. Euskaraz ulertzen duenari, aditzea proposatuko diogu. Eta belarri prest jartzen duen txapa eramango du. Euskaraz hitz egiten dakin nahi berriz, aritzia eskatuko jogu. Ta ahobizi jartzen duen txapa eramango du. Gu ahobizi izango gara. Ni belarri prest. Gu ahobizi gara. Nik belarri prest. Nik belarri prest. Ni ahobizi izango naz. Gu ahobizi. Gu egitale ahobizi. Ni belarri prest. Ni belarri prest. Gu ahobizi. Ni belarri prest. Gu ahobizi. Ni ahobizi izango naz. Ni belarri prest. Ni ahobizi izango naz. Ni belarri prest. Ni ahobizi izango naiz. Ni belarri prest. Gu ahobizi. Ni ahobizi. Ni belarri prest. Ni belarri prest. Ni ahobizi. Nola parte hartu? Esku horria bete, tabuzoitan utzita? Web bidez? Edo Ferminenen jarriko den mailan. Azaruan 14, 15, 17, 23 eta 24an. Azaruan zehar hitzaldi eta ikastaroak izango ditugu. Informazio guztia irubikoitz.oiartzuarra.org/konpromisotik helbidea.